Gaur euskararen aldeko jarrerak sustatzeko jardunaldi hauetan parte hartu dut, gazte ikuspegitik edo, eta esperientzia propioetatik. Iruditzen zait horrelako jardunaldiek eman behar dutela edo eman dezaketela pausu berri bat, Nafarroan bizi dugun egoerari edo euskararen normalizazioari heltzeko beste ikuspuntu batzuetatik, eta igual orain arte hainbeste lanean egonez garen beste esparru batzuetan, gehiago dela nire ustez erdaldunena, gehiago dela beste salto bat ematea euskalgintzak edo euskaltzaletasunak edo euskarak herrialdean bertan eta heltzea pixka bat bai gure deserosotasunetik, bai gure gatazketatik eta bai horretatik ateratzen diren konsensuetatik eta baita ere zenbat aktorek behar duten aldeko jarrera hori hartu, politika publikoak bideratzeko eta herrigintzak eta herri mugimenduek ere, eta gazte mugimenduak espezifikoki horretan izan dezakeen indar guztia azpimarratu nahiko nuke.